Eta Eusko Alkartasunan badakigu zer den desberdinen arteko lankidetza bultzatzea. Eta badauzkagu adibideak iraganekoak lankidetza horren bitartez aurrerapausoak ematen diana. 1986an lortu genuen, ohiko organo iraunkorra onartzea Nafarroko parlamentuan eta Jaurlaritzan, eta hori izan zen Eusko Alkartasuna alde bietan zegoelako. 2004an lortu genuen baita Euskadiko Erkidegoan estatut politikoa, gero Ibarretxe plana deituriko izan zena ere onartzea. Eta hori ere Eusko Alkartasuna bertan egon zelako zen. Eta zalantzarik gabe, esan dizuen bezala, Euskal Herria Bildu posible da aniztasuna, desberdinen arteko akordioa eta lankidetza ematen delako. Eta hori ere Eusko Alkartasuna dago. Ekimen guzti horietan, danetan, lehenetsi dugu irakurketa nazionala. Herri mailako irakurketa. Eta horren ondorioz heldu dira gero akordio politikoak. Eta orain ere formula berdina planteatzen ari gara EAJ-ari. Berdina, nazio ikuspegia barneatuko duen akordio politikoa da herri honek behar duena. Eta akordio politiko horren ondorioz etorriko dira legalde akordioak, eta gobernu akordioak. Etorriko dira aurrekontuen babesak, eta etorriko dira politika konkretuen egikaritzeak. Ez dago inongo arazorik, baina akordio politiko hori aurretik egon behar da.